Erroman gaude Europako politikei buruz hitz egiten eta nola nahi ez Europa betik gora eraiki behar da. Eta hor herritxok asko esateko eukiko dugu zelen eta politikak nahiz eta Europa mailan erabaki lokalian aplikatu beharko ditugu. Eta hor Arrasate bezala gure Europan gaude, Euskadi ere Europan dago eta lan asko daukagu aurretik etorkizuneko erronkei aurre egiteko.